Euskal Herrian olatu bat nolabait ere eraikitzen ari gara. Olatu hori feminista da, olatu hori euskaltzalea da, olatu hori preso politikoen aldekoa da, olatu hori independentista, errepublika zalea eta ezkerrekoa da, ez? Eta nik uste dut olatu hori bultzatu egin behar dugula. Bozketetan ere bai. Eta olatu hori heldu behar dela kongresura, senadura, europara eta toki guztietara. Eta konbentzituta nago momentu honetan hainbat urduri daudela, ikusterik besterik ez dago eskubi espainola etengabe nire izena erabiltzen, ero PNV-ek nola baitere zela zikintzen ari den kanpaina hau, gure kontra, asko urduritu egin direla. Eta nik uste dut, ez dela iraultza bat egingo, baina iraultza txiki bat egin daitekela 28an. Nik uste dut, arrazoi asko daudela nola baitere hori egiteko, ez? Baina badago bat, nire ustez oso simplea dena ulertzeko, ez? Si les queréis amargar la noche, ya che bildu buscatu.